esperientzia gisa, nik hasiera batetan edo eskaini zidatenean proiektuan parte hartzea nolabaiteko zalantzak izan nituen. Baina berehala pentsatu nuen hain justu zalantzak izatea eta nolabait ere konfort zonaldetik ateratzen ninduen proiektu bat bazela, desoroso bazela, eta bueno, horrek ere erronka bat suposatzen zuen, ez? Ze bategia horrelako gaiak desorosoak izaten direla, parte hartzen duten familientzat, artistentzat, antolatzaileentzat, politikarientzat, baina nik uste arteak zerbait egin behar badu ere hori bilatu behar duela, ez? Konfort zonalde hori pixka bat uztea eta bide berriak jorratzea. Orduan, bueno, nik Gladys del Estal tokatu zitzaidan, eta nik izan nuen harremana bere lagunekin. Berarekin garai hartan ibiltzen zen jendearekin, ez? Kasu honetan Mikel, Sabino, Arantxa eta Arantxa izan ziren nerekin hitz egin zutenak. Eta bueno, bitxia izan zen, zen normalki horrelako kasuetan jotzen dugu familietara, familiek lehen, famili giro edo senitartek giroan izaten duten harreman intimo honetara, beti ahaztu egiten ditugu lagunak. Eta nik uste harremanetan, pertsona baten bizitzan, lagunak badirela beste famili moduko bat, ez? Nire bizitzan behintzat edo nire familian badira nire familiar asko lagunak ez direnak, eta lagun asko sentitzen ditut familia izango balira bezala. Orduan, alor horretatik oso interesgarri iruditu zitzaidan, berek nola kontatu zizkidaten Gladysekin izandako bizipenak, eta hain zuzen ere horrek bideratu ninduen nire obra egitera. Nik hasiera batetan beste ideia moduko bat nuen, baina hain interesgarria eta aberatsa iruditu zitzaidan, hainbeste ahots izatea inguruan, azkenean erabaki nuela nolabaiteko lagun hauekin izandako elkarrizketen transkripzio bat egitea. Lagunei ahotsa ematea eta nire pieza hain justu ere ahots horietan oinarritzea, ez? Ahotsa memoriaren erakusle gisa. Eta orduan oso gauza sentzilloa egitea deliberatu nuen, hain zuzen ere Donostian dagoen parkea, haren izen ez ofiziala duen parkean plano sekuentzia luze bat, nolabaiteko ibilbide bat edo paseo bat egitea lagunen ahotsen konpainian, ez? Eta lagunek Gladysen inguruan kontatzen zizkidaten gauzak azaleratuaz. Normalki, horrelako kasuetan, saltzen ez diren detaile nimino, garrantzirik gabekoak, eguneroko bizitzarekin lotura dutenak, eguneroko gertakizunekin, nik uste horrek laguntzen duela nolabait, ez ezaguna zen edo zaigun Gladys hori irudikatzen, eta pixka bat, 23 urteko neska gazte bat, bere ingurunea eta bere lagunekin nola bizi zen erakusten, ez? Eta, zentzu horretan, jo nuen zerbait sentzillo egitera, hasiera batetan askoz ez barrokoagoa zen pieza bat nolabait destilatzen jutea, eta, ahotsekin eta lagun arte honekin egindako paseo honetara.